Beste herrialde eta kontinentetan bizi diren hainbat euskadikoak asteazkenetik aurrera kursal jauregian bilduko dira. Euskal gizataldeen 5. mundu batzarrean. Kongresu hau 3 egunetan burutuko da eta honek kanpoan bizi den euskal biztanleriaren egoerari buruz aztertzeko eta sakontzeko balio izango du. Kongresuaz aparte, ikasleei hitzaldiak egingo dira, ikusentzunezko aurkezpenak eta aurkezpen literarioak ere, eta kursalen bertan euskal gizataldeen azoka bat egingo da. Honetaz gain, 100 urte bete dituzten gizataldeei edota gutxi barro beteko dituztenei harrera egingo zaie.